Bigarren ataza bideolan informatibo baten ingurukoa izango da. Hau da, informazio bideolana burutu behar duzue eta horretarako irizpide batzuk daude eta gida bat ipini dizuet bideo honen azpian. Hain zuzen, metainformazioa dagoen tokian hor deskargatzeko dokumentoa daukazue, ondo irakurri eta orain labur-labur esango dizuet zertan den. Ataza honetan, esan bezala, ja ikus entzunezko lan bat egin beharko dugu, bideolana izango da, eta lehenengo eta behin esan dezagun gaia librea dela. Librea da, baina hezkuntza esparrukoa izan behar da, edo behintzat praktikotasuna bilatu behar diogu, eta interesgarritasuna ba, zerbait kontatuz eta erakutsiz. Bideoak informatzeaz gain hezkuntzarako izaera eduki behar du. Zerbait interesgarria kontatu herritarren gustokoa izateko edota herritarrek ikas dezaten zerbait. Adibide batzuk ipin ditzagun, demagun gai bat izan daiteke YouTubeko remixer erreminta nola erabili. Beste bat izan daiteke web 2.0 aplikaziorik onenak. Beste bat, euskal hizkuntza Europako zaharrena ote. Beste bat, D eredua, irakaskuntzako D eredua Nafarroan. Beste bat izan daiteke, kalitatea Nafarroko unibertsitateetan. Beste bat, flash video deritzon formatuaren arrakasta. Gidan gai gehiago dituzue, gai posible gehiago, edozein hautatu, ondo egin autua, azken finean hori ere balauratuko baita, eta aurrera. Internet erabil daiteke, gaiari buruzko informazioa lortzeko, dakizuen bezala, gutxienez bi sekuentzia agertu behar dira bideoan, bi elementu edo osagai egon behar dira gutxienez, sekuentzia bat elkarrizketa baten bidez burutu alda nahi izan ezkero, eta gero editatzeko erreminten inguruan, esan dezagun Libes, Zinelerra, Power Director edo YouTubeko Remixer bezalako erremintak erabil daitezkela, edo zein. Remixer aplikazioa gogora dezagun onlinekoa dela, beraz ez duzue ezer eduki behar ordenagailuan, dena zuzenean egingo duzue sarearen bidez. Behin bideolana amaitutakoan, ikasleak bideo blogean eskegiko du. Blogger sisteman, zuen bideo blogean, hain zuzen, bideo bitakoran, utziko duzue nik ikusteko. Hortaz, URL edo helbidea ematea baino ez da. Baina beste alde batetik, esan dezadan, YouTube edo Google bideon ere egon daitekela eskegita bideoa, bertako kodea gainera sartu aldugu blogger sisteman, norberaren blogean, horretan ere edukitzeko. Sorte uki, prestatu ondo, eta pentsatu, 4 aste dituzuela bideoa burutzeko. Rubrika baten bidez baloratuko da, rubrika hortaukazue, edo hemen txeberton, hain zuzuen bideonen azpian esan bezala, ondo irakurri dena, eta norberak egin dezala berea, jakina.